Jane Goodall da egondan primatologo edo animaliak, txinpantzeak eta aztertzen zu emakumea, sekulako iraultza ekarri zuen gauza txiki bat aldatu zuelako, oso importantea. Azken batean, merezi duten sortzaile guztiek aldatzen duten gauza berbera. Ea behingoz ikasten dugu. Berak, ekizun irakasle edo mentore edo Leakey izeneko antropologo, arkeologo oso ezagun bat. Gizon horrek oso zen ona zuen ikusteko zenek hautsi zitzake mugak, etengabe ibili izan muga guztiak hauzten. Eta iruditu zitzaion, emakume hau, Jane Goodall, oso interesgarria zala proiektu batzuk aurrera eramateko. Batez ere iruditu zitzaion, asko zekiela, baino ez zentzu akademikoan. Hau da, Leakey zegoen konbentzitua, teoria ofizial edo akademiko gehiegi izatean burua desordenatu egiten dela, desorekatu egiten dela. Jane Goodallengan ez zuen hori ikusi zuen jakiteko kriston irrika, kriston gogoa, baina ez zeukan teorien mugarik. Horren proposatu zion, txinpantzeak ikertzeko proiektu bat, hori bai, oso proiektu zaila bakarrik joan beharko zuen Tanzaniara ikertzera. 70ko urteetan, 20. mendekoak, emakume bat eta bakarrik. Jane Goodallek bai izan zuen eta area juntzan. Eta oso gauza interesanteak lortu zituen. Azteko, ez zeukan aurre iritzirik. Teoria falta zitzaionez, zegoen, sortuko, nolabait esateko, zientzia ofizialak esaten zuen animaliak ikertzeko prozedura jakin batzuk jarraitu behar ziren. Txinpantzeak nolakoak ziren esaten zen txinpantzeak ikertzeko sartuko ditugu kaiolatan, urrutitik aztertuko ditugu, belarjaleak dira, bazeuden, aurre iritzi esan leike, baina orduan zinen erabateko sinesmenak. Jane Goodallek etzekie zitzaion asko inporta. Egin zuena izan zen bere zenari jarraitu. Eta zenak esaten zion, edozer ikertzeko hurbiletik egin behar dezula. Orduan, ikertu beharrean kaiolatan eta distantzira juntzan oianera. Eta zizan hurbildu nahian. Etzan bat ere erraza, txinpantzeak basatiak ziren fidatzen, eta zauden urruti. Orduan Jane Goodallek hartu zuen pazientzia. Poliki, adibidez, saiatzen zen modu nolabait ez oso deigarrian jasten, tximinoekiko. Ikusten bazuen, urruntzen ari dira, ez deta asmatu. Bestera batea jasten zen eta saiatzen zen poliki hurbiltzen. Hilabeteetan egon zen, apurka, mehatxurik gabeko keinuak egiten, poliki konfiantza eman nahien, eta hilabeteetan, txinpantzea juntziren, ikusten, izaki bitxia, baina ez du ematen arriskutsua edo, eta juntziren hurbiltzen. Eta Jane Goodall hasi zen, inok lortu ez zuena, lortzen. Txinpantze haiengana hurbiltzen eta hartu emana izaten lehen biziko aldiz. Jane oso ausarta izan zen, ze orduko teoriak edo esaten zuena zen txinpantzeak oso bortitzak zirela. Ez zirela igual gorilak bezain handiak edo indartsuak itxuraz, baina bai oso bortitzak pertsona batan bakarrik. Beraien erresuman barruan oso arriskutsua izan ziteken, baina Janek zenari jarraitu zion, saiatu zen, ikusten zunin problemaren bat, poliki urruntzen zen, eta lortu zuen komunikatzen jutea. Lortu zuen, adibidez, ofizialki, erabat ziurtzat jotzen ziren hainbat gauza esaten zen, txinpantzeak zirela belarjaleak, vegetarianoak. Eta berak ikusten zuen batzutan nola, eizea juten ziren, eta beste tximino batzuk jaten zituzten. Baina, inok ez zuen ikusi ordura arte beraz, esaten zen hori ezinezkoa zela. Goodall konturatu zen, ez zituztela belarrak bakarri jaten, edo adibidez erramintak, esaten zen ez. Txinpantze hauek oso tontoak dira, gizakien aldean. Orduan ez dute erramintarik sortzen, berak ikusi zuen nola oso garatutako batzutan tresnatxoak erabiltzen zituzten, intsektuak eta jateko, edo oso polita iruditzen zaitena, egun baten kriston ekaitza hasi izan, eta hasi ziren dantza erritual moduko bat egiten, dantzan, txinpantzeak. Edo beraien arteko hartu emanak bakoitzak bere nortasuna zuen, eta Janek egin zuena zen bakoitzari hasieratik izen bat jarri zion. Beak asmatu zion izen bat, ordura arte beti aztertzen ziren zenbakiz. Hau da 27. txinpantzea, hau da 3, beak pertsonalizatu egin zitu, eta horrek egin zuena zen hurbildu gehiago. Orduan, hasi zen, frogatzen, ordura arte sinisten zien gauza asko okerrak zirela, erabat. Hilabete asko behar izan zituen, aurreiritzi askori egin behar izan zion aurre, ze ezinezkoa zen, pertsona batek hori egitea ez zeukalako zentzurik. Horri esker, beak ez zuelako sinisten edo besterik gabe teoria horiek muga ez zeukalako harago juntzan. Muga horiek hautsi egin zituen, eta erakutsi zigun
zenbateraino egoten garen askotan, oker. Hori etengabe errepikatzen dugu. Adibide asko ekarriko ditut, niri asko gustatzen teixkitelako, bai literatuen artean, margolarien artean, fizikarien artean, Einsteinek esaten zuen adibidez, eromen hutsa da pentsatzea, etengabe galdera bera egiten badegu, erantzun desberdin bat lortuko degula. Galderak, prozedurak, bideak aldatu egin behar ditugu. Horrela bakarrik egingo dugu aurre, horrela bakarrik hautsiko ditugu, geure buruak nahi gabe osatu dituen mugak. Jane Goodallena iruditzen zait adibide oso aproposa, etengabe gogoratzeko gu geuk hau ezin omen da egin. Benetan, ez ote denik gehiago hurbildu beharko. Esaten diate jendea olakoa dela edo, nire mundua euskerari buruz teoria pilo bat entzuten dut. Zergatik ez naiz gehiago hurbiltzen kalera jendearen gana, irakurleen gana, iztunen gana. Benetan hurbildu eta benetan galdetu Jane Goodallen modura, txinpantzeagoa egina bezala, eta benetan deskubritu zein dien ustezko mugak. Ustezko mugak gero deskubritzen da muga direla.